Bai, bueno, jarraituko dugu. Duela 15 urte Ulibarri sortu zan, baina duela 15 urteko ikastetxeak eta gaur egungo ikastetxeak oso desberdinak dire. Gaur egun oso arrunta da ikastetxe batean elkarbizitza, Agenda 21, kalitatea, hizkuntza, MET delako hori, berrikuntza eta formakuntza proiektuak, gero heldu zen ebaluazio diagnostikoa, hobekuntza planak, hobekuntza planen hobekuntza planak. Eta hor, tarte horretan daukagu hizkuntza normalkuntza proiektua. Nola elkartzen da, eta benetan nik uste dut hau oso importantea dela, ze da momentu honetan ikastetxe guztietan daukagun, lan bat edo. Nola elkartzen da normalkuntza proiektua ikastetxeko beste proiektuekin. Lehen aipatu duzu hemen, hezkuntza proiektua, hizkuntz proiektuak, eta saiatuko gara apurtxo bat hori azaltzen. Orduan, Arantxa, nola elkartzen da normalkuntza proiektua hizkuntz proiektuekin? Zer da hizkuntz proiektua? Euskara eta euskalduntasuna ardatz harturik, ikastolan lantzen diren hizkuntzen irakaskuntza eta erabilerari eta euskararen sustapenari bereziki dagozkien alderdiak biltzen dituen markoa, lan tresna. Hizkuntz proiektuan hizkuntz plangintza ere bada, ez? Hizkuntza bakoitzak ikastola barruan dituen funtzioak eta hartzen dituen eremuak definitzen ditu. Baina ez hori bakarrik, hizkuntzen trataera bateratua eta beste arloan hizkuntz beharrak ere definitzen ditu. Eta bada ere normalkuntza plana, lehen esan dudan moduan, euskara eta euskalduntasunean ardazten da. Euskararen sustapenari begiratzen dio bereziki. Eta bada ere dokumentu bat, non hartutako hainbat erabaki jaso egiten diren. Hau da, gure hizkuntza guztiak jasotzen dituen marko integrala da. Hizkuntz proiektuaren magalean, euskara beste hizkuntzekin, ukipenean, euskaran ardaztutako eleaniztasuna dugu helburu. Zer ekarri die ikastolei hizkuntz proiektuak? Komunikazio eremuaren deskripzioa. Hizkuntz proiektuak hizkuntzen garapenean eragiten duten ikastolako eremu ezberdinak identifikatu ditu, eremu pedagogikoa, gela barrukoa eta gelaz kanpoko eremuak, eremu instituzionalean barne harremanak eta kanpo harremanen eremuak. Identifikatu ere egin ditu eremu horietan gertatzen diren hizkuntza erabilerak eta horietan parte hartzen duten eragileak. Eta horretaz gain, eremu guzti horietan eragiteko eta eragile horien elkarlana bideratzeko irizpide komunak definitu ditu, lehentasunak finkatu ditu, eta horiei aurre egiteko jardunbideak ere definitu egin ditu. Azkenean, ideia hauek guztiak ez dira berriak, foro honetan aurkeztuta dago eta ezagutzen duzue gure hizkuntz proiektua eta gure mesanotzeko liburua. Liburu hau gure referentea, gure gida da. Bertan, xehetasun gehiago jakin nahi duzuenok, bertan dituzue, eremuz eremu, nola eragin behar dugun, eragileen lana nolakoa izan behar duen, eta abar.